Arratsaldeon eta izan zaitezte ongi etorri gaurko saiora, dakizuen bezala gaur biribiltzen dugu. A lo largo de esta semana, aste honetan zehar, Azkuna zentroa, pentsamenduen hitzen eta gaur egungo sorkuntzaren inguruko topagune bat izan da, hitza izan da gidalerroa. ibili gara letra artean eta horrela esegoaz idatziz urterik urte gutun zuria. Bastida aretoa, atrioa, mediateka, dendenak izan dira honetan jaso dituztenak letrak. Una veintena de escritores y escritoras, como no, han conversado. Idazleak egunero solasean aritu dira, euren prozesoi buruz, gaiei buruz eta bizitza kontatzeko moduari buruz. Ikuspegi literarioa ezagutzeko aukera izan dugu hori bai. Egunerokotasuna nola xaxatzen duten bikain besteko berezi bihurtu arte. Literaturarekin batera agertzen diren, gainerako hizkuntzak sortzaileak ezagutzeko aukera, ilustrazioa eta kasu batzuetan baita dantza ere, ezta. Goizeko topaketak izan ditugu, eztabaidak espazio profesionalean zentratu dira eta liburuaren kateko 30 bat eragilek sektoreak editatzeko eta argitaratzeko dituen erronkei heldu diete. Eta gutun zuria esan dugun bezala gaur biribiltzen da, ezer baino lehen gogoratu, hasi egingo dugula berehalao eta amaieran sinadurak izango ditugula. En Gutun Zuria Bilbao, lo cierto es que la palabra sí. Gutun zurian hitzak beti mugak gainditzen dituzten osagaiak dira, solasean sortzen dira gainerako arte diziplinekin. Gabe, hementxe utziko dugu kontua, ze badakizue eztabaida oso interesgarria izango dugula gaurkoan. Sorkuntzaz jantzi da zentrua aste osoan zehar, sormenez eta noski inteligentziaz eta ez artifizialaz, baizik eta humanoaz. El martes iniciamos Gutun Zuria Bilbao. Aste artean, hasi zen Gutun Zuria, orezko makilak eman genizken Leila Guerriero eta Itxaro Borda idazlei. Maitu egingo dugu, topaketa honekin Itxaro Borda eta Aureli Lazaki izango ditugu hemen geurekin. Eta besterik ez, hauxe izan da Gutun Zuria, eskerrik asko denoi ona hurbiltzeagatik, eta orain hemen geure denbora eta espazioa izango ditugu gure Gutun Zuri propioa idazteko. Beraz, izan zaitezte ongi etorri, recuerden que después tendremos las firmas de los... Gogoratu, gero sinadurak izango ditugula. Zuentzako, hauxe guzti hau, eskerrik asko benetan. Gabon, heldu gira Gutun Zuriak ibilaldiaren azken bidaldirat, eta bidaldi honetan gauza arraro batzen likuko izango zarete, hemen diren jende askok lehen aldiz frantsesez hitz egiten entzungo nauzue. Hala, on est arrivé, donc... Itzulpen simultaneoa bada, frantseserat eta euskararat. Hartu kaskoak eta segituko gaituzue. Donc on est arrivé presque à bon port de ce grand festival de littérature international qui s'appelle Gutun Zuria. Atsegin handia da, Gutun Zuria nazioarteko jaialdi honetan egotea. Esan zidatenean orezko makila emango zidatela, ongi gordeta dut hotelean. Tu peux choisir l'auteur. Esan zidaten, horrez gain ere, aukera duzula hautatzeko zer egilerekin egin nahi duzun elkarrizketa bat. Aste honetan zehar, literatura jaialdian zehar. Eta nik Aurelia Lazak aukeratu nuen. Eta hemen dugu gurekin, txalo bero bat berarentzat. Eta zergatik gonbidatu dugu, Aurelia. Gustatuko litzaidakelako berarekin hitz egitea
hainbat herrik, hainbat hizkuntza komunean duten egoera batez. Ofizialak ez diren hizkuntzek okzitanierak, bretonierak, euskarak, katalanak, ez dute askotan izaera ofizial hori eta testu inguru horretan, hain zuzen ere kokatuko dugu gaurko solasaldia. Eskerrik asko guztioi etortzagatik. Badut ordularia, eta dakizuen bezala, ordulariari esker zainduko dugu ere amaierako galderentzako tarte hori. Eta gustatuko litzaiguke ere amaitzeko gure olerki batzuk irakurtzea. Nik ere itzuli ditut Aureliaren poema batzuk, okzitanieratik euskarara eta euskaltzaindiarekin batera, iaz antolatu genuen poesia jardunaldi bat, eta askotan poesia bat dira gure hizkuntzen bide gurutzaren oroigarria. Truke poetiko bat egingo dugu, itxiera emateko, jaialdiari eta olimpiadetan bezala, gora gotun zuria 2026, horixe esango dugu, bai? Urrengoan burua jarrita dagoeneko. Atsegin handia da, Aurelia, zu izatea gure artean, eta gaiari heltzeko, gustatuko litzaidake galdetzea. Gustatuko litzake zuri eskatzea, zure burua aurkeztea. Nik egin dezake, baina zuri eskatuko dizut, zuk egin dezazun. Ni poeta naiz, okzitanieraz eta frantsesez idazten dut. Eta izan ere, hasieran okzitanieraz soilik egiten nuen poesia. Geroago hasi nintzen bi hizkuntzetan idazten. Geroago hitz egingo dugu horri buruz. Nik egiten dudana ez da itzulpen bat. Hizkuntza batean idazten dut eta ondoren beste batean. Eta batez ere poesia egiten dut. Horrez gain, denbora asko eman dut antzerkigintzaren ikerketan, 18. mendeko okzitaneako antzerkia ikertu dut, gidoiak ere egin ditut, zinemarako, eta azken aldian batez ere poesia gintzan dihardut. Eta hori hasi zen Madeira izan zenean Europaren kultur hiriburua. Bideo sorkuntza bat izan zen, egin zen, hizkuntza gutxituetan, eta gauza oso berezia izan zen, ohiz kanpokoa. Eta orduan hasi nintzen bizi-biziki poesia egiten. Bizirik dauden poetak ere itzultzen ditut, eta hainongi ezagutzen ez dituen hizkuntzetatik ere egiten ditut itzulpen horiek. Badakigu zer den hizkuntza gutxituetan, idaztea biok, baina zer esan nahi duzu zuk itxaro zure buruari buruz, ezagutuko zaituzten noski. Bai, gehienek, bai, esango nuke ezagutzen nautela, baina labur-labur aurkezoko nire burua Baionan jaio nintzen. Eta nik esango nuke betidanik idazten dudala. Euskaraz idatzi izan dut, eta azken 20 urteotan, badakit hemen oso itzultzaile zaleak garela, baina ere bi hizkuntzetan lan egiten dut, bai euskaraz, bai frantsesez, eta iruditzen zait hori aberasgarria dela. Ariketa aberasgarria dela, eta aberasgarria dela besteak beste, poesia bi hizkuntzetan aurkezteko aukera ematen dizulako. Iparralden ez dugu finantzaketarik eta hemen bezala, ez da, norberak egin behar du dena. Hori da pixka filosofia. Eta beste askotan, zuzenen frantsesez ere, idatzi izan dut. Hori da gure kasuan, bizkarrezurra den hizkuntza hori, ez? Eta hori ere baliatzen dut. Baina, gaur hizpide dugun gaia bada, hain zuzen ere hizkuntza gutxituetako sorkuntza. Nola sortu hizkuntza gutxitu batean? Ez hizkuntza minorizatua, baizik eta gutxitua kasu honetan. Eta
frantseseko izenburuan Aureliak zehazki hitz egin zuen hitz hori erabiltzea. Bai, zaila da, ez? Horrelako ñabardurak adieraztea. On utilisait plutôt l'expression langue minoritaire. Hitzetan eta lehen asko hitz egiten zen gutxiengoen hizkuntzaz, ezta? Minoritario ez hitz egiten zen. Arazoa da horrelako termino batekin badirudiela hizkuntza hori maila apalagokoa dela. Eta hain zuzen ere horregatik nik nahiago dut frantsesezko minore termino hori erabiltzea gutxitu dioena, horrek erakusten duelako politika jakin baten emaitza dela hizkuntza horren egoera. Ez dela hizkuntzaren beraren kausagatik, baizik eta hizkuntza hori dagoen estatuaren politikagatik, gizartearen gatik. Politikaz hitz egingo dugu, gustatuko litzaiake pixka bat azaltzea nola iritsi garen honaino, bai? Aurreko atalen laburpen moduko batekin nahiko nuke badakizue, Frantzian iraultza bat gertatu zela, frantziarra iraultza, geroago egon ziren beste botere aldaketa batzuk iraultzaren ondorioz, eta arerio nagusi bi zeuden. Eliza eta aristokrazia. Eliza eta aristokrazia. Hain zuzen ere, lurraldaren 80%ean etzen frantsesa nagusi, Pariseko inguru horretan soilik. 83an, 1783an, Oksitariera hitz egiten zen eremu hartan, sortu zen diskurtso guztiz iraultzaile bat, non ematen zitzaien ezaugarri negatibo bat frantsesaz besteko hizkuntza guztiei. Bretoiera bazen, mespretxuzkoa edo euskara bazen, horrelako atributu negatiboak esleitzen zitzaizkion, eta bazen hizkuntza horiek gutxiezeko arrazoi batengatik. Baldin eta nazio sendo bat eduki nahi bazen. Nazio sendo horrek noski hizkuntza bakarra behar zuen. Lehen Flaubert aipatu dute, uste dut Sarrionendiak aipatu duela, Madame Bovary, eta bazen pertsonaia bat, probentzala zena, Miditik zetorrena, Frantziara eta oso hizkera traketxa zuen. Bai, eta bazen landa eremutik zetorren pertsona horren isla, ez? Eta berak denbora asko eskaintzen dio bere jatorriaren berri ematen zuten alderdi horiek desagerraraztera. Zerbait aipatu nahiko nuke Okzitaniaren kasuan, Rabelais izan zen horri buruz hitz egin zuen lehena, eta Gaskon izan zen ere beste pertsonaia garrantzitsu bat, berak ere kasu horretan Okzitaniera erabili zuelako hain zuzen ere pertsona horien alderdi irrigarria azpimarratzeko. Bai, 21. mendean ere nola islatu da? Islatu da hezkuntzan, islatu da mundu gerretan, islatu da landa eremuan, eta lehen aipatu dira, gizartean aldaketak gertatu dira, eta horregatik, aldaketa horiengatik guztiengatik, ia desagertu egin dira paisaietatik gure hizkuntzak. Euskara bai ikus daiteke, nolabait, baina Okzitaniera oso leku gutxitan ikus daiteke, oso leku zehatzetan ikus daiteke. Leku horietatik kanpo Okzitanieraren markagailuak desagertu egin dira. Esan genezake askok amestu dutela
eriotza ezti bat hizkuntza horientzat. Horrela esaten zuten apaizek iparralden behintzat. Eta agian iritsiko da horretara, baina ez gara negarrez hasiko, oraindik ez garelako egoera horretara iritsi. Ez gara desagertu oraindik. Beste milaka hizkuntza desagertu diren bezala. Frantzian oraindik badago aniztasun linguistikoa. Zure kasuan, eta gure gonbidatua, nire gonbidatua zarenez, esan dezakegu badagoela tradizio bat literaturan, ikusezin bihurtu dena, ezkutatu egin dena. Linguistikoki, gure lurraldea, Frantzia hegoaldeko eren bat hartzen duen lurralde bat da, Arango bailarara ere iristen gara eta Italiako Piamontera ere. Hizkuntza eremu horretan edatzen da. Pirinioetatik Alpetaraino eta Mediterraneotik Atlantikoraino. Horiek dira gure eremuaren mugak, gure lurralde oksitanoaren mugak. Nahiko lurralde zabala da, ez? Bai? Oso zabala eta zeintzen galdera, bai. Gogoratu dut. Gure kasuan, oksitaneraren kasuan, beste hainbat hizkuntzekin gertatu den bezala, izaera ofizial hori ez dutenean edo estatu mailako edapen hori ez dutenean, badutela aspaldidanik datorren beste kultura bat, gure kasuan erdi arotik edatu zena, gure kasuan trobadoren lirikaren bidez, Gorteko poesia ura, bertako hizkuntzan egiten zen, eta hori ala izan zen esoilik gurean, hainbat eta hainbat herrialdetan baita, Ingalaterran ere adibidez. Danteren kasuan, ez zuen argi eduki frantsesez edo oksitanieraz idatzi. Bere autua egin zuen, uste dut asmatu zuela, baina bazeuden ere trobadoreak eta barrokoan, atzerkigintzan, poesian, oksidaniera presentzia handia zuen. Eta bazen ere indar politikoa zuen autu bat oksidaniera baliatzen. Bazegolako batetik orduan sortu zen frantsesaren akademia, hizkuntzaren akademia, eta dagoeneko, garai hartan, 17. mendean, bazegoelako, ea nola azaldu hau azkar, bazegoen dagoeneko, autu bat, Enrique Laugarrena, Nafarroako erregea, Gaskoia, Gortera iritsi zen, ez zuen frantsesez hitz egiten, eta Parisen zeudenentzat izan zen iaia bortxasko ekintza bat bezala. Bertara iritsi zen, frantsesez hitz egin gabe, eta eraila izan zen. Eta horren ondorioz eta garai hartan egon zen atua deritzon horren guztiaren aurkako borroka bat. Hau da, dialekto horien aurkako mugimendu bat edo politika bat. Eta horren arabera, frantsesa ez ziren hizkuntza patua edo dialekto gisa ulertzen ziren eta osatzen ziren bretoiak, euskaldunak. Eta horrela, jakobinoek zioten bezala, estatu bat hizkuntza bat. Eta gero zuk aipatu duzuna, hezkuntza ere tarteko, hezkuntzan frantsesa erabiltzen zen, irakaskuntza hezkuntza bezala, ez soilik hexagonoan, baizik eta baita kolonietan ere. Frantsesez irakasten zen. Bai, ikus dezakezu Josu Martinezen filma, bertan agertzen dira zer nolako zigorrak egiten zizkieten, adibidez gure gurasoi euskara erabiltzen zutenean ikastetxeetan. Ezakit hemen ikusi duzuen, nola du izena filmak? Assez terrible parce que y avait ça.
Ez du gogoratzen, baina zigor nahiko gogorrak agertzen ziren, zurre makil batzuekin jo egiten zituzten, edo harria jartzen zituzten lurrean, eta horrelakoak erabiltzen ziren, ikastetxeetan. Bai, bretoierarekin ere, oksitanierarekin ere, horrelako zigorrak ezartzen ziren gainera, kontakatilu izatera animatzen zituzten aurrak ez, bate konturatu gabe hizkuntza hori erabiltzen bazuen, animatu egiten zituzten, kontakatilu izatera eta bestearen berri ematera ez da. Eta hau, hainbat hamarkadaz egin zen, 70ko hamarkadara arte gutxienez, bai. Hain berandura arte, bai, iparralden, bai, Frantzian, bai. Bai, denbora luzez egin ziren alako zigorrak, baina gaur egun Aurelia dio konstituzioaren aurkakoa da horrelako zigorrak ezartzea. 83an Tubon legearekin konstituzioan beste artikulu bat sartu zen eta bertan adierazten zen frantsesa zela errepublikaren hizkuntza. Eta artikulu horren xedea bazen, ingelesarekiko joera hori saiestea, baina gero eta gehiago erabiltzen da, beste hizkuntzen aurka egiteko aldarrikapen bat egiten denean, aipatzen denean Europako gutuna, konstituzioaren artikulu hori jartzen dute mai gainean eta esaten dute, frantsesa edo franglesa hitz egiten jarraituko dugu, ez? Baina ez beste hizkuntza gutxitu horiek. Nire kasuan, nik frantsesa eta oksitaniera hitz egiten ditut, eta ikusten dugu bertan gertatzen dena, hemen gertatzen denaren oso antzekoa dela, adibidez ikusita, Galizian gertatzen dena, Katalunian gertatzen dena, Euskadin gertatzen dena, ikusten dugu, hizkuntzari dagokionez, badela, guk momentu honetan izan ez dezakegun egoera bat, guretzat orain, naiz eta hizkuntzaren egoera berdina izan, estatusa guztiz desberdina da. Hezkuntzan hemen baduzu parlamentuan hitz egin dezakezu, guretzat hori guztiz pentsa ezina da eta muga bakarra dago tartean. Egia da Aureliko aipatzen duena, ezta? Hemen beste estatus bat dute hizkuntzak eta beti dago hobetzeko aukera, baina muga zerkatze hutsarekin ikus dezakegu zer eragiten duen hizkuntza ofiziala ez izateak, ez? Badago halako erresumin bat hizkuntza jakin batzuekiko eta lehen aipatu dute nolabait Oianek eta Josebak nola zuk hizkuntza hori hitz egiten baduzu, esango duten bazarela nolabaiteko basatia edo ez, edo de la glebe qui parle ces langues un peu dont on a honte. Izango zarela balako baserritarra, ez, abarkaduna zarela. Eta nolabait modu lotxagarrian hitz egiten duzula. Macronen kasuan, amaren amona, luxanekoa da, okerrez banago, eta bertan oksitanieraz hitz egiten zen. Eta erakusteko amona ongi gizertiratu zela, berak beti esan izan du, amonak ezabatu egin zituela bere hizkuntzaren eta bere jatorriaren zantzu guztiak. Beraz, hizkuntza hori buruz hitz egiten dugunean, eta bere kasuan ikus dezakegun nola benetan halako erremina sortzen dion. Frantziaren kasuan, ikus dezakegu arrakasta izateko, eta berdin dio bertakoa zaren edo kanpotik etorritakoa zaren, nola zure jatorria nolabait ezabatu egin behar duzun, zure seinale horiek desagerrarazi behar dituzun. Aipatu duzu Oksitaniako trobadoren tradizioa,
Eta gustatuko litzateke hitz egitea ere hemengo tradizioaz, literatura tradizioaz ere. Iruditzen zaidalako Okzitaniako tradizioak eta gurek euskaldunek lotura handia dutela. Adibidez, euskarazko lehen liburua, 1755-koa, ikus dezakegu nola poesia eklesiastikoaz gain bazegoen ere euskararen defentsa, garai hartan horrela banatuta zegoen. Jorratzen ziren gaiak, beste horietan izaten ziren maitasun istorioak, maitemenduen arteko liskarrak, emakumeen aldeko poemak, gizonek emakumei eskainetako poemak, hor, iruditzen zait trobadoreen legatu handia dagoela. Gortetako poesiatik datorrena, zeharka musika entzun daiteke ia, eta Rosaliak berak 13. mendean Okzitanieraz idatzitako poesia baten bertsio bat egin du flamenkoa ere sartuz. Eta Etxeparek ere 55ean euskaraz halako gaiei eman zien forma. Beraz, nik ikusten dut badaudela lotura batzuk, badaudela harreman batzuk, hizkuntzen artean, kulturen artean, baina esango nuke bereziki Frantzia hegoalde horretan lotura hori bereziki nabarmena izan dela. Langedokeko inguru horretako harremanak iruditzen zait bistakoak direla. 12. mendean lehen aldiz abestu zuten trobadorek jainkoa etzen norbaiten maitasunaren gaia jorratuta, iraultzailea izan zen guztiz. Bai, eta iruditzen zait garrantzitsua dela azpimarratzea, ez? Gure kulturak ez direla iragazgaitzak, eta hitzitik harremanetan sartzen direnean, badagoela halako, hartu eman bat. Hau da, ideia jakobino horietatik kanpo, zer garrantzitsua den, ez? Harremanak bultzatzea, bakea izateko gure erreinuan, gure errepublikan edo dena delakoan. Zorionez beti egoten dira, bai iraganean egon dira eta bai gaur egun badaude elkargunerako, bide horiek batzuetan ezkutukoak badira ere. Euskarari buruz ere zerbait aipatu nahiko nuke. Eta agian hau ere gertatuko zen Okzitanieraren, literaturaren istorioan. Gure kasuan, 1600-1700 urteetan, ikusi zen laikoa zen hori guztia desagerrarazteko ahalegin bat egon zela. Okzitanieraren kasuan ere hala izan alda. Esango nuke, 19. mende erdialdera arte, egon ziren, ez, halako ahaleginak, ez, hitz egiten zen, ongi hiltzeko bidei buruz, baina, badirudi hor, Jesukristoren eragina, hain nabarmena izan zela, ia ezinezkoa baita aurkitza ongi bizitzeari buruz hitz egiten duten poemak, ez da? Gure kulturetan badago zirkulazio bat, baina euskararen kasuan gertatzen dena da ez dagoela zuzeneko korrespondentziarik. Eta itzuli ezean oso zaila da, ongi jasotzea euskaraz idatzitakoa. Guretzat itzulpena oso garrantzitsua da. Hain zuzen ere, ahalbidetu nahi badugu, elkartzeko gune horiek egotea kultur ehun honetan. Eta, agian nahi baduzu horri buruz hitz egin dezakegu. Gaur egungo egoeraz, gaur egungo egilez, eta Frantzian beste hizkuntzetan idazten duten egilei buruz, diglosiari buruz ere. Hitz egin dezakegu diglosiari buruz. Eta badago hor txarnego moduko bat, ez da, adur aran horretan, euskara eta gaskoiaren artean, eta kontzeptu linguistiko hoiei buruz hitz egingo dugu,
guretzat eguneroko kontuak direlako, gure egunerokotasunan bizi dugu, batzuetan esate dut, ni oso baikorra naizela, euskararen etorkizunari buruz, eta esate dut, baina euskara diglosian bizi da. Bai, egia da, ikusten dut, baina, bueno, esperantza galtzeak ez digu esertarako balio, guazen aurrera. Nik ez dakit zer gertatzen den ego Euskal Herrian, ez dakit egoera zelakoa den, baina behintzat geurean, oksitanistunak, Frantzian, beste egoera bat bizi dute, hau da, solaskide jatorrizkoak, hau da, jai berez hizkuntza hori hitz egiten dutenak, ia ez daude, hau da, badaude zahar batzuk, baina ez nire belaunaldikok ez dugu kontakturik izan, baina hizkuntza horretan jaio direnek, bai, oinordeko izan dute la berguño, hau da, lotxa, beraz, hori jaso dute, hau da, lotxa, azken finean, eskolan, patua hitz egiten zutelako, zigorrak jasotzen zituztako, beraz, lotxa da jaso dutena, eta belaunaldi askoa izan dira, ideia hori izan dutenak, ez da, hau da, zuk esaten zenuena. Hizkuntza, merspretxatzeko azena, landa eremuko hizkuntza, eta ezin zela bizitzan aurrera egin hizkuntza hori hitz egin da. Beraz, egun, oksitaniera ez da gizartean hitz egiten, ez da kalean entzuten. Nork hitz egiten du oksitaniera orduan? Ikertzaileek, unibertsitate munduko pertsonek, ikasleek, ez daude asko, baina egon badaude, Montpellierren, Toulouseen, Gaskoinan, Pon, Bordelen, Proventzan baita, edabideetan, badaude edabide batzuk, gutxi batzuk, saiatzen direnak, eta esaten dutenak, autua egiten dute, irratian, telebistan, baina oso dosi txikietan, noski. Eta artistek ere autua egin badute, ez da, azken finean mezu hori helarazteko baita ere, zuek ere egiten duzuelako, beraz, bueno, azken finean hor badago, kultura eta hizkuntza berritzeko autu bat, eta pertsona hauentzat, hizkuntza horietan ere arte garaikidea egin daiteke, eta ez gara folklorea hitz egiten ari, naiz eta aberastasun hori ere badaukagun. Noski, gure kulturak tradizionaltzat hartzen dira, eta horrek esan nahi du, guk badaukagula ondare bat oso aberatsa, ahozko kulturan batez ere, eta hori ere erabil dezakegu, eta hori berritu dezakegu, hori garaikide egin dezakegu, eta horrek zer egiten du, aberastu egiten gaitu, eleanitzak gara, badauzkago gure lurraldeko hizkuntzak, badaukago estatuko hizkuntza, gehi auzoetako edo inguruko herrialden hizkuntzak ere badauzkago. Beraz, zer faltatzen zaigu? Solaskideak, ez da, pertsonak, norekin hitz egin, hori da, faltan botatzen duguna. Eta, eta guri zerbait antzerakoa gertatzen zaigu. Hau da, badago diglosia hori. Ego Euskal Herrian ere, eta behar bada Katalunian, baina Katalunian uste dut, ohartzen ari direla, hizkuntzaren erabilera ere atzeraka doala edo, murrizten ari dela. Eta Euskal Herrian ere ikerketa soziolinguistikoak egiten dira, baina ikusten dugu baita badaudela beste pertsona batzuk, gizarteko beste eremu batzuetatik datozenak, hizkuntza ikasten dutenak eta erabili nahi dutenak. Beraz, nire ustez badaude hor pista batzuk, egoera diglosiko honetan, eta Euskal Herrian euskaldunak eta elebakarrak ziren belaunaldiak, horiek ez ditugula hainbeste ikusten, noski, eta azken finean, belaunaldi horiek ez ziren Parisera joan, ez zuten, armadara ez ziren joan, eta orduan horiek frantzesa mantendu zuten, baina belaunaldi horietako pertsonak oso zaharrak dira, eta euskalistunak Ipar Euskal Herrian ere ez daude asko, ez dakite 25% ez ote den,
Bai, noski, bai. Eta Okzitanierarekin erkatuta, askotxo dira, bai, badakit, baina orain ikusten dugu, bai, hiztunak gaztetu indirela, gero eta emakume gehiago dauzkagula, beraz, uste dut badauzkagula hor printza batzuk, badaude hor pista batzuk, eta uste dut badaukagula itxaropen bat, ezta? Eta diglosarekin bukatzeko, badago erakunde bat, Ipar Euskal Herriko herri guztiak hartzen dituna, Euskal Elkargoa, eta CAPB sigletan, eta beraiek bai nahi dute hizkuntza politika bat abian jartzea, ezta? Ego Euskal Herrian egiten den moduan. Eta egia da, bai, badakigu dirua ez dela dena, ezta? Diruak ez du diglosia desagerraraziko noski, ez? Baina diru gabe, egoera askoz ere txarragoa izango litzateke. Bai, nire belaunaldiko jendeak, noski, nik ez daukat lotzarik, noski, Okzitanieraz hitz egiteko lotzarik, ez, inola ere ez. Baina gu ez gaude egoera diglosikoan, hau da, guk ez daukagu lotzarik, eta, hau da, guk ez dugu uste ez da frantsesa hobea denik, baina ez dugu uste ez da Okzitaniera hobea denik ere. Ez dago hierarkiarik eta horregatik, nik azken finean aldaketa bat egin dut, hau da, niretzat Okzitanieraz poesia idaztea kasualitate kontua da, nik badaukat lagun bat, Ingalaterrakoa, eta berak esan zidan, aurkezteko nire burua lehiaketa batera, eta hizkuntza erromantzeak ziren, eta orduan pentsatu nuen, Okzitanieraz idazten badut, segurazki epaimaiak ez du espero, eta orduan jakingo dute, orduan, claro, beraiek ez dute jakingo zergaitik idaztu da, nik hartan enuen poesia idazten, baina garai hartan eta lehiaketa horretarako idatzi nuen, poema hori, Okzitanieraz, eta orduan pentsatu nuen, oso ederra da, poesia idaztea eta Okzitanieraz, eta nire lehenengo poema izan zen Okzitanieraz, eta gero pentsatu nuen, zergaitik ez, autu hau, eta orduan erronka, zergaitik, orduan erronka bat izan zen epaimai horretarako, ezta? Eta, noski, belaunaldi kontua da, baina ez da nire ama hizkuntza. Eta eskatzen didate poesia idazteko, eta nire ustez poesia benetan irisgarria ez den leku bat zen, eta batean askatasun hori aurkitzen dut nire ama hizkuntza ez den hizkuntza batean. Nire ama hizkuntzan ezin nintzelako, eskolatu nintzen nire ama hizkuntzan, eta hor ezagutu nuen literatura, zenik 18 urterekin ikasi nuen Okzitaniera, baina literatura nuen ezagutzen. Beraz, noski niretzat askatasun hizkuntza izan zen, errealizazio hizkuntza eta Okzitaniera izan zen, baina beste edozein ere izan zitekeen. Bai, hain zuzen ere, bada modu bat, pertsonala eta poetikoa, ez da? Pixka diglosia hori aurre egiteko, badagolako diglosia gizartean, baina badago baita barne diglosia bat buruan daukaguna. Nire ustez sormenak ematen digu bide diglosia hori aurre egiteko, eta zuk zergaitek idazten duzu euskeraz, ni 6 urte arte, nik euskeraz bakarrik hitz egiten nuen, gurean, eta kalean, eta euskeraz hitz egiten dugun, eta eskolara bueltatu aurretik, beti, eta badaukat poema bat, Amaren irria, kontatzen dut, eskolara bueltatzen genuen oporreta gero, amak, neba eta ni, eramaten zigula, guk oso bukolikoa da, guk errekasto bat daukagu, etxe ondoan, ni nekazal girotik nator, baserritarra naiz, eta ikusten da, baita euskeraz ere. Beraz, errekatxo hori pasatzen genuen, eta amak eramaten zigun, eta hor esplikatzen zigun, generoa, ez da, maskulinoa, femeninoa, noski, guk euskaraz ez daukago, ez genekigun zergaitik, adibidez frantsesean gertatzen den bezala, mahaiak genero bat du, edalontziak beste bat, orduan, amak asaltzen zigun hori, ama bai, Parisen egondakoa zen, neskame, eta berak
bueno, segurazki berak akatsak egiten zituen generoan, ezta? Euskaraz ez dugulako, eta guk ere batzuetan akatsak egiten ditugu, ezta? Kotxea eta oierakoekin, generoarekin akatsak egiten ditugu, eta irri egiten digute, beraz, denok daukagu, arazo linguistiko txiki hori. Eta ulertu genuen, neba txikiak eta nik ulertu genuen, benetan adi egon behar genuela. Eta genero horrekin asmatu behar genuela, eta 12 urterekin ia galdu nuen euskara. Eta orduan hor, neure buruari galdera egin nion, eta zergaitik gertatu zait. Hau da, auzoan oraindik, bai, nire adineko jendeak euskaraz egiten zuen, eta nik ez, baina noski beraiek ez ziren eskolatu hain urrun, ezta? Beraz hor bazegoen ambiguetate puntu bat, hau da, nahi baduzu eskolatzea nahi izan, orduan frantsesera pasatu behar zara, ezta? Eta hori guk oso hurbil bizi izan dugu. Eta noski ni ere euskaldun berria sentitzen naiz. Bai, baina jendeak esaten dit, bai, zuretzat erresa da, zu euskaldun zaharra zara. Bueno, euskaldun zaharrak, nire belaunaldikoak, euskaldun zaharroiek euskera galdu zuten. Beraz, hor badago borondate bat, borondate pertsonala, berreskuratze lan bat zuk egin duzun bezala, beraz, hor badago autu hori eta idazkera niretzat, bueno, modu bat izan da hizkuntza hori berreskuratzeko, ni alfabetizatu egin nintzen. 12, 14, eta gero ja bai, itxaro borda bilakatu nintzen, baina hori marka bat da, beraz, bai, gaur egun arte eta azkenengo makilar arte, ez da, ibilbidea egin dudana, beraz, azken finean, bueno, kontatzen ditugunean historia hauek, badirudi kondairak direla, aspaldiko kontuak, baina uste dut, ez, bizi izan ditugula, guk geure gorputzean eta geure buruan, ez da, eta lotxa, zuk aipatu duzu, nik lotxa hori badaukat, adibidez frantsesez hitz egiten behar dudanean, niri izugarrizko estresa sortzen zait, gaur bertan estresa, baina lasai, ez dute, eta niri Aureliak esan dit lasai, ze hemen inork ez du frantsesez hitz egiten, eta inorken hau beraz zuzenduko. Beraz, haurtzaroko lotxa hor dago, baina lotxa niretzat bestearen begiradan dago. Nik horrela bizitzen dut, hau da. Poeta garen aldetik, ez da, itxarorekin, guk bidaiatu ahal izan dugu, munduan zehar, jaialdietara, aurkezpenetara, eta ez da, hori benetan sortea izan da. Baina gero, Frantzian gaudenean, Frantziako lurraldean, ez da, hor, begirada txarrena zein da, hizkuntza hitz egiten den toki horretakoa, ez da? Ze hor egia da, hor gutxiespena ere egon daiteke, ez da? Adibidez, ez dakit, ez? Beste leku batean esaten didanean, beitu hemen, nire buru erkezten duen Aurelia, bera poeta da, horrek ja, pixkat, komentarioak sortzen ditu, baina ja, oksitaniera esaten dudanean, eta hori esaten dudanean frantsesez, benetan ez dakizue, zenolako begiradak jasotzen ditudan, Frantzian nagoenean, benetan. Eta azken finean egonezin hori hor dago, eta batzuetan argudiatu behar dut, bai, baina benetan, idazten dut oksitanieraz, argitaratu didate eta beraz, jendea zur eta lur gelditzen da, eta azkenean, baita Frantzian, nire editorea Parisen dago, eta gainera ezaguna, bugunatu ze, bai, ezaguna da, eta haren izena esan dezakegu hemen, eta bueno, frantsesistuna den lurralde batean gaudenean, azken finean, edo beste lurralde batera goazenean, orduan jendea ez da inbeste harritzen, ez da, kuriositate gehiago dute, eta baina, noski, bueno, hor beti ere badaude jakobinoak eta, ez, hor horiek danetik daude, eta horrez dago zer egiterik, baina bai, uste dut hitz egin dugula guk biok, ez da? Bai, guk izan genuen esperientzia adibidez poesiaren merkatuan, dauzkagu lagun batzuk, Banzanen
plazan Sulpizen, Parisen, Le Marché de la Poesia antolatzen dutenak, poesiaren merkatok, eta gonbita lusatu ziguten, eta joan ginen, eta, bueno, mai borobil bat egin zen, hor beste hizkuntza batzuk zeuden, Frantziak beste hizkuntza batzuk kreolloa, Guadalupekoa, pikardiakoa, euskera, eta galdetu zigutena zen, behar bada butat bat izango da, baina nola da, ez da, horrelako hizkuntza batean idaztea, ez? Bai, begia da, butat bat izan daiteke, txorakeria bat, eta, bueno, zerbait izan daiteke arrazionalistak diren jakobino hoientzat, ez da? Ze jakobino hoientzat ez da posible. Frantsesa ez den beste hizkuntza batean idaztea, azken fina frantsesa hizkuntza unibertsala delako. Eta dena esan dezakegu frantsesez. Eta frantsesez esan dezakeguna, idatzi dezakeguna, zoragarria da. Egia da, frantsesa zoragarria da, ez dut ukatuko. Niretzat oso inspiragarria da, eta gure kulturaren oinarrian ere badago, baina galdera bera, ez da, zergaitik, hau da, ez, berak oksitanieraz idazten du, eta jendeak esaten dugu, baina zergaitik hizkuntza hoietan, baina zertarako. Eta batzotan guk geuk ere egiten diogu, intimitatean geure buruari galdera hori, ez da, ispiloaren aurrean, ez, zergaitik, ez da. Baina, klaro, gizarteratzen badugu galdera hori, guk hizkuntza horiek plazara ekartzen ditugu, ez da? Eta baita parlamentuetan ere entzuten dira. Eta, bueno, ez dakit, denbora pixka gelditzen zaigo, ez dakit. Baina bukatu horretik gustatuko litzaidake beste zerbait ekitea. Hor dago Oksitaniako poeta handi bat, Angela Dibal, poeta bretoi bat, bera ere nekazari girotik dator, eta zoragarria da. Bueno, bueno, 20. mendeari buruz hitz egingo dugu, 20. mendean, noski badauzkagu. Bueno, ez ezagunak direnak, baina benetan izugarri onak diren. Masconquet, Montpellierretik datorrena, antologia bat daukat, bere poesiakoa, Laizter irtengo da, hilabete terdi, Bruno Duzen irtengo da, poeta izugarria, antzerkigilea, eleberrigilea, eta bere antzerkia zoragarria da, Medea bat idatzi du, garaikidea, eta mundu guztian antzestu da, Burkina Fason baita, Masroquet, Marcelo del Bastre, bera ere poeta, emakumea, baserritarra, hizkuntza limusinean. Nirea da Languedoc, nire dialektoa, eta zoragarria baita, ederra, irakurri beharrekoa, alba dugu, ez dakit nola. Atzo liburuei buruz hitz egiten, Marcelo del Bastreren editorialari buruz, esan dut badago antzerkigile bat baita, Antoine Dubernard, eta esaten nion, baina ezin duzu irakurri. Liburua dago limusan, eta hor badago hiztegitxo bat. Beraz, Oksitaniera hitz egiten duten entzat da, dialektoan idatzi Bernan Lanzier, hau da, landetako poeta baita. Gure jakkeruaka, ez da, hori gaskoia da, baina gaskoi beltza eta ez? Hori hizkuntza oso benetan bortitza, ez da, lur guztiak, gero badukagu Lober Lafon, badauzkagu, itzal handiko egileak. Eta nor gehiago, gure kasuan, iparraldean, Benediktino bat, gure autoreak beti, paisak edo egiro horretakoak etorri izan dira, ez da? Eta, poesia oso arin eta sakonak egiten zituen, eta uste dut hitz egin dugula. Jon Mirande ere, nola ez? Poeta Parisen sortua, baina gero berak ere euskera berreskuratu zuen, eta ez dago emakumerik, ez dago, 80.
hamarkadar arte, 80garren hamarkadar arte eta ironia sari naiz, Bai, gizarte baldintzak direla, eta noski, eta orain bai publikoari hitza eman aurretik, suposatzen dut galderak izango dituzuela, baina beste zerbait, hau da, nola bizi gure idazle bizitza, honelako baldintza batzuetan, hau da, hizkuntza gutxituekin, aitortzarik ez duten hizkuntzekin, noski, zuk badaukazu baita, idazle bizitzatxo bat, ez da? Ondo bizi dugu, noski. Bai, adibidez, aste honetan, uste dut, lotzarik ez izateak, horrek ere zerbait esan nahi duela, ez da? Eta, atzerrean askoz ere hobeto, ez da? Hexagonotik kanpo askoz hobeto bizi dugu, bertan latzagoa da. Eta hori nire ustez deigarria da, Eta esanguratsua. Hau da, Galizara joan gaitezke, Mallorcara, Quebecera, munduko hainbat txokotan, Parisen ere bai, Sant Sulpice plazan. Frantsesa ere niretzat, nik erabiltzen dudan hizkuntza da, nire idazkeran, ez daukat konplexurik. Hori ere bazen baldintza bat, ez da, hau da, idazle bizitza, eskualdeko hizkuntzetan bizi izatzea, hor zer egin behar da. Hor harreman baketsu bat behar dugu hizkuntza bi horien artean, Hau da, azken finean, haurtzarora buelta egin behar dugu, ez da? Baina azken finean ez da frantsesa, ez da hizkuntza, da sistema, eta hori ere nire ustez horre desberdindu egin behar da, Eta, azken finean, ondo dago honetaz bizitzea, ez hainbeste ekonomikoki, baizik eta emozionalki, ez da? Eta politikoki ere, noski, eta kulturaren ikuspuntutik ere. Beraz, ez dakit, itzulpenari buruz hitz egin dugu? Hau da, itzulpen gurutzatu horiek? Hau da, hor zubi lan egiten duen hizkuntza frantsesa da, ez da? Baina zer esan nahi duzu, azken finean itzultzeko behar izan hori, ez da? Beharko genuke nazio argitaletxe bat, ez da? Eta literatura argitaratzen duena, baina beste hizkuntza batzuetatik, ez da? Niretzat itzulpena, nik asko sinisten dut itzulpenean. Zuk ez duzu, nik oksitanieraz idazten dut, gero itzuliko dut frantsesera, baina, klaro, noski nik beste erritmo batzuk ditut, beste referentzia eta eredu batzuk, eta nik azken finean berri asketa egiten dut, eta gero jatorrizko bertsiora noa, baina gero berriz ere idazten dut, itzulpenaren eraginpean, beraz nik badaukat poema bat, bi hizkuntzetan. Eta ez dago bertsio linguistikorik, eta ez dago jatorrizkorik. Hau da, jatorrizkoa elebiduna da. Eta gero atzerrian itzultzen nautenean, noski, frantsesetik itzultzen naute, baina batzuetan itzultzaileak, beste hizkuntza batzuk ere hitz egiten ditu, eta pertsona horrek behar bada, oksitaniera ez du ezagutzen, baina hizkuntza erromantzeetan aditua denez, galderak egiten dizkit, eta ohiko galderak, beta berdin da baita, hizkuntzetan itzultzen den, Norvegian, edo Alemanian, eta galderak beti dira, zentzuari dagokionak, semantika esain beste hizkuntza, eta nire ustez garrantzitsua da ikustea, egia da, badaudela diglosia historio horiek, legeak, hizkuntzak zanpatzen dituztenak, baina hizkuntza horiek, egia da, hiztun asko dituzte ere, hor daudela, hizturitzen, pasaden irailean, Tapia eta Leturia zeuden kontzertuan, trikitilariak, eta badaukatea besti bat, niretzat hunkigarria dena, ez da? Eta, gau bat zen, jende asko zegoen, eta beraiek zioten. Eta uste dut,
Azken finean, jatorrizko herri guztiek ere esan dezaketela, ez da, eta nik ere ekarpena egin nahi diot esaldi horri, neure ahotsa jarri nahi diot baita, desio horri, ez da, biziraute desio horri. Mila esker, Aurelia, eta orain bai publikari emango diogu hitza, poema batzuk irakurri aurretik, eta agindu dizuguelako. Hainbat dira egin, Et on va lire Joséphine Bacon. Oui, déjà. T'as qu'à lire toi, mais tu passeras après. Vous savez, sur le territoire occitan, Oksitanian, jendeari galdetzen diogunean, ia hitz egiten dutenean, esaten dut, ulertzen dut, baina hitz eginez. Je peux poser la question. Bai, baina frantsesez egin dezaket, bai. Beno, asko aipatu duzue, jakobinoei buruz eta tradizio horri buruz, ez da, horrek eragin handia du, Frantziako tokiko hizkuntzengan, baina uste dut tradizio hori ere badagoela, eskerrean, Frantzian, oraindik. Eta niretzat, benetan oso, arazo bat da, ez da, egin dugulako gogoeta kreolizazioari buruz, eta zer gertatzen den lurralde hoiekin, ez da? Beraien aniztasuna aitortzen da, eta baina zer, egin dezakegu Frantziako eskerrak ere galdera hori jarri desan, mairatu desan, ez da? Eta lurralderen aniztasuna. oui, parce que c'est effectivement. Bueno, noski oso zaila da, bai, politikoki hori ez da, ez eskerrekoa, ez eskumakoa. Noski. Hau da, hizkuntzak gutxiestea, tokiko hizkuntzak gutxiestea, tamalez ez da, ez eskerrekoa, ez eskuinekoa. Eta esan behar da. Zorionez, ez dago jende asko, baina identitatean defentsak muturreko posizioetan ere eragina du, Beraz, ez dakit galdera horri erantzutea erresa denik, baina bai, esan dezaket, badago erregionalizazioa, momentuz eraginkorra dena. 22tik 6ra pasa gara oso handiak, eta eskualde bakoitzak badauka bere hizkuntza politika. Naizetan nahikoa ez izan, egia da, hizkuntza horien presentzia bermatzen dela nolabaitat publikoan, adibidez, Toulouseko metroan. Hau da, inork ez du hitz egiten Oksitanera Toulousen, baina metroan, elebidunak dira errotuloak. Baina Toulousen badaudelako militanteak eta elkarteak, eta hitz egiten dute noski, baina oso esparru mugatu eta konkretuan, ez da? Hau da, atea igaro Oksitanerez, eta ate horiek igaro eta kanpoan frantsesez, Baionan adibidez euskaraz, ez, 3 hizkuntzetan. Gaskoinera, frantsesa eta euskara. Baionan eta Toulousen aipatu duguna, beraz, ari da pixkanaka presentzia hori edatzen, eta entzuten dugu, doinu hori hor badago, espazio publikoetan, eta hori lehen ez geneukan, eta hizkuntzak, orain gehiago entzuten dira hirietan, Toulousen, hau da, hor ate bat igaro behar da, baina jendeak, hitz egiten du, Oksitaneraz, eta berdin Paben, Bordelen, eta hirietan, eta hori ere benetan harritzekoa da. Azken finean hizkuntza horiek aspaldian, landa giroan hitz egiten zirelako, eta orain hiztunak zer dira, gazteak, emakumekoak, eta hirigunekoak, ez da? Gazteak, gu bezalako gazteak, ez da? Irakurriko dugu, ez dakit, beste galderaren bat badago, hementxe bertan. Galdera asko. Je vais poser la question en français. Merci. Frantsesez egingo dut, eskerrik asko Aurelia eta Itxaro. Nik galdera bat egin nahi dut, ez dakit ondo ulertu dudan, Hitz egin duzue, esan duzue, frantsesez itzultzen duzuela, eta gero,
sormena elebiduna dela, ez da, esan duzue. Eta orduan egiten duzuena da, gero jatorrizko bertsio aldatu, eta azkenean badaukagula zerbait oksitanieraz eta beste zerbait frantsesez, baina jatorrizko oksitanerako artefaktu hori aldatu da. Ulertu nahi dut, hobeto nola gertatzen den hori. Eta itxaro, ez dakit, zuri ere gertatzen zaizu, zuk ere itzultzen duzu frantsesera, eta horrek gero eragina du jatorrizkoan aldatu egiten duzu. Bai, esalduko dut nik askar. Bai, nik ere egiten dut, baina ez denez argitaratzen nik jolasten dut bi bertsioekin, eta hizkuntza biekin jolas egiten dut. Beraz, bai, niretzat frantsesa ispilu da. Eta batzuetan itzultzen dut, eta ikusten dut frantsesarekin, euskarazko bertsioan zerbait faltatzen zaidala, edo zerbait kendu behar dudala, beraz nik ere, bi hizkuntzekin jolasten dut, eta Aureliaren etxean, erresidentzian nengoenean, lan hori egin nuen. C'est ziraragarria, en fait. D'accord, alors en 2 mots, parce que sinon on ne pourra pas lire ça. Bai, oso labur, bestela ezingo ditugu olerkiak irakurri. Nik ezagutzen ditut, lehenik eta behin oksitanieraz idazten duten eta gero frantsesera itzultzen duten egila, baina nik, esan bezala, hasieratik egiten dut konposizio elebidun bat, horregatik ez dago lehen sortzen den hizkuntza bat edo bertsio bat, bai? Idazten dut batean, bestean, eta biekin lan egiten dut aldi berean. Ikusten dut hizkuntza batean nola geratu den, gero bestean, eta berriro lantzen dut, idatzitakoa bada, ping-pong partida baten antzeko zerbait. Gero, bi bertsio hori ditut, bi bertsio linguistiko horiek, eta azkeneko proba beti ahozkoa da. Irakurtzen dut, bozgoran, eta aldaketak egiten ditut. Zerbait gustatzen ez zaidanean. Eta badira oso antzekoak, ez dira urruntzen elkarrengandik testu horiek, baina ni banaiz egilea bi kasuetan askatasun hori badut. Beraz, hizkuntza batean zerbait egon daiteke lotan, lurrean, eta besan ez dut esango biziri dagoenik, baizik eta idatzeko nik nahi duan formatuan, bai? Ez nahizelako itzultzailea, ezakit erantzun dizugun. Oui. Mais c'est parce qu'on est dans des langues minorées, en fait. Ça nous permet. Noski, hizkuntza gutxituekin lan egiten dugu, eta horregatik horrelako zilipurdiak egin ditzakegu, moldatzeko azken batean. Beste galderari badago? Azkeneko galdera? Nire buruari ere itzuliko diot, dio Itxarok. C'est pas de question, mais on va... Ados, beste galderarik ez badago, agindu bezala, irakurketa gurutzatu bat egingo dugu, poema batzuk irakurriko ditugu. Joséphine Bacon, ouais. Joséphine Bacon, c'est... Joséphine Bacon izuzenduta daude, elkarrekin edo biok dugun lagun bat da, inoiz ez gara hirurak elkartu, eta bera ere poeta bat da, Quebectarra, eta guretzat inspirazio iturri da, egia esan behar badugu. Eta elkartu gara Venezian, Piamonten, Saria Mantzioten, Frantzian bat lekutan, eta berak ere bere sorterriko hizkuntzan idazten du. Bertako hizkuntza batean, Quebeceko terminologiaren arabera, eta hizkuntza hori inua da. Zutik jarriko gara irakurtzeko. Poème... C'est comment? Tu viens... Eta irakurketa honekin amaituko dugu. Jusque-là? D'accord. Tu crois? Tu vas aller jusqu'au bout? Je sais pas. Tu sais, peut-être je lis pas tout. Comme tu veux. Allez, On va juste te lire cette ouais. première. Et toi, tu lis le tout en basque, on fait ça? D'accord. Ok. Allez, on est parti. Non te puirai portar su un eschino, praco coneissi la sensazione del teu buf contro manucco, e tu riram un aurelio es aquel desainats, marmussos de pregarios en cosis ventrat, la inibul semiralion si sunuel dubert, dices que vendrà noi ritornarmo am lascio. Non te puirai portar su un eschino, praco coneissi la sensazione del lichen sulla solo del pe. Lui blavets che fan des sang sur la pelle.
Non ti puirai portar su un esquino, ai marioitan, buldrioitan, sentitas queisos milenarios, lur precio contra musosses e marmusarios d'intelengo, delai consunos ruffos e delai bucalos lungos, lui inunde tus paures amics en tut guignalas estellos. Dizes que lus spirits samagon de mes lus osses de las peises, furgos lur carburealo enquisto d'origino, e dizes que spa encaro pro sabio. Ez zaitut bizkarrean eramaten ahalko, baina ezagutzen dut zure hatsaren sentsazioa nire garrondoan, eta zure irria nire belarrian nagusiena da. Bere erraiez ustu gorputzari otoitzak murmuratzen dizkiozu. Odeiak islatzen dira haren begi zabaldu egian. Berearekin zure harima elikatzerat etorriko dela diozu. Ez zaitut bizkarrean eramaten ahalko. Ezagutzen dut alta likenaren sentsazioa nire oinpean, larruan odolak egiten duen lili urdina. Ez zaitut bizkarrean eramaten ahalko. Zenbat gustatuko litzaidakeen, nola nahiko nituzken zure izter milenarioak nabaritu, haien presioa nire hezurren kontra, eta kontsonante latzezko eta bokale lutzezko zure hizkuntzan murmura zenitzake zure laguntzen duen izenak, izarrak erakutsiz. Espirituak arrain hezurren artean gordetzen direla diozu. Haien haragi boreala miazkatzen duzu, jatorri bila, eta diozu, ez zarela oraino aski zuhurra. Ez zaitut bizkarrean eramaten ahalko. Nahiko nuke alta, ez bait zaitut joaten utziko. Zure lasaitasuna errefusatzen dut, zure soaren urdina, erresakaren jarioan itotzen denean, arraunlariak eta kanoak zuk bakarrik asmatzen dituzula oraino. Hirien gainalde handian gurutzatuko gara elgar. Ezagutuko zaitut eta hitzak galduko ditut. Zuretzat kantatuko dut orduan nire arbasoen hizkuntza. Nire zaldi gainean eraman nahiko zintuzket, zu eta ni, zeruari hurbilago, zure argitasunaren bila, nire soa altxatu beharra betiko errefusatzen dudala. Nahi zaitut betirako nire lurrean. Danborren deiari elkor nago, betazalak josiko ditut. Eta barkamena eskatzen dizudala oihu eginen dut. Menturaz, gehiegi maite zaitu dala, ahula naizela, zure bihotza jotzen sentitu behar dudala, bizitzeko. Ez zaitut bizkarrean eramaten ahal, nire ama zarelako, nire iturria zarelako, nire hatsa zarelako. Otoitzak ezagutzen dituen nire hautsa zara. Nire gorputzak zurea bezatu dezala, haren pisua nire bizkarrean, eta noizbait haren ausentzia. Zeruak bere izarrak araitzen dituenean, ez naute gehiago ilargirik gabeko gauek lotsatuko. Zure irria ukanen dut nire espainetan, eta zure hautsa nigan, zure harima nirearekin uztarrian. Joséphine Bacon ere, frantsesez idatzi diot nik ere, ma grande sœur en autochtonie. Hatzak usten ditugu kantu hitzak balira bezala. Euriek mulikatu liburuen horri aldeetan. Zure atzetik nabil, Joséphine. Eskuan dugun urki makilak markatzen ditu urratsak, lurralde amnesikoak inarrosiz. Zure atzetik nabil, Joséphine. Oinak eta ahurrak biltzen dira, pobrezia ematen duen betetasun hau atabala zagotzeko. Zure atzetik nabil, Joséphine. Egun batean, labradorekotea edango dugu buruz buru. Gutxirekin ibiltzeko zoriona partekatuz. Zure atzetik nator, Joséphine. Eta jarriko gara hor, bakea aurkitzeko. Je le dis en français. Ouais. C'est toi qui l'as traduit. Oui. Pardon, j'aurais pu vous le dire en occitan, mais Oui. bon. Donc, Ma grande sœur en autochtone. le poème d'Icharo à Joséphine. Nous laissons des traces.
Olerkio hau itxarok egindakoa da, itzulita. Le bâton de boulot que nous tenons dans nos mains marque nos pas, tout en secouant les parages amnésiques. Je te cherche, Joséphine. Les pieds et les poings s'assemblent afin de réveiller, au son du tambour, cette plénitude aux accents de pauvreté. Je te cherche, Joséphine. Un de ces jours, nous prendrons un thé du Labrador en tête à tête, partageant le bonheur de vivre avec si peu. Je te cherche, Joséphine. Et on ira s'asseoir là, pour trouver la paix. Time's up. Merci à vous d'être là. Mila esker horregoteagatik, Txalo bero bat zuentzat ere. Et merci aux organisateurs. Eta mila esker antolatzaileei, Gutun Zuriari hitza emateagatik eta gai hau mailan jartzeagatik eta hau ikusgarri egiteagatik, bisibilitatea emateagatik. Mila esker. Parfait.